etorri ziren atzo arratsaldean. Datorren astelehenean, irailaren 7an hasiko da ikasturtea, ume guztiak printzipioz etorriko dira, aurrezkuntzako eta lehen hezkuntzako guztiak. Momentu honetan gainera ikastetxe honetan 650 piku ikasle daude eta oso zaila izango da hasiera bateko sarrera. Gaur adibidez irakasleri guztia bildu da, egin dugu gure lehenengo klaustroa, eta lehenetsi duguna izan da arlo emozionala lantzea bai ikasleekin, bai irakasleekin eta bai familiekin. Guk bideratu nahi duguna da hasiera, lasaia eta koordinatua. Lehenengo momentutik nahi genuena izan zen egoerari aurrea hartzea, ez? Eta eskolarekin kontaktuan jarri ginen jakiteko zer nolako lehentasunak edo zer nolako beharrak zituzten. Bestetik noski udaletxetik eskaintzea eskolari, udalak dituen eraikinak eta eraikin horiek behar izan ezkero, gure esku zegoen guztia laguntzea. Udalekoekin egindako bilera ostean, eurek eskaintzen ziguten eremua kontuan izan da eta egindako kontingentzia planean sartu genituen ere eurek emandako eremuak. Orduan, datorren astelehenean 7an hasiko direnean ikasleak, printzipioz 5 sarrera desberdinetatik sartuko dira, baina horretarako aprobetxatuko ditugu ere eskolatik kanpoko eremuak. Hau da, Kantza Urdineko eremua, Odole Moien plazan barantza horren hainbat leku, orduan oso ondo etorri zaigu udalak eskaintzea olako espazioak. Guraso nahikotxo familia deitu dute galdetzen ia zen olako sarrera egingo dugun, kezkatuta daudelako noski. Gu behin eta berriro esaten diegu lasai egoteko, ohar bat bidaliko zaiela, bideotxo bat ere egingo dugula umeek jakiteko zelan egin ibilbidea, nondi sartuko den adin bakoitza. Gurasoei lasaitasun eta arduraz jokatzeko, eta azken finean bai osasun departamentutik luzatzen dizkiguten neurriak kontutan hartzea, eskolatik markatuko diren arauak, gomendioak, denon artean azken finean ere oso egoera zaila, egoera konplexua baten aurrean gaudela. Nik azpimarratu nahi nuke azken finean importantena hemen umeak direla eta umeei lasaitasuna transmititu behar diegula.